Kaixo, egunon. Noiz etorri zineten musika eskola berri honta? 2015 urtarrilean. Aukera izan genuen hemen sartzeko eta egixe oso gustu gaude. Zenbat ikasle dauzkatute gaur egun hemen? Ikasle dauzko 500 inguru. Urte guztien pasatzei 500 inguru ikasle. Bai. Eta ze eskaintza daude? Eskaintzak, batetik musika tailerrak oso adin txikixetako. Musika hezkuntza goiztiarrare badao, 0-2-0-3 urte arte emate da hori. Gero beste etapa badao 4-7 musika tailerrak txikixentzat, eta gero ja musika hizkuntza esatean ohiko musika hizkuntza, oinarrizko maila bat, eta gero erdi mailare badauka. Instrumento aldetik eta, alde batetik Euskal Herriko musika tresna dauzkeu, trikitixa, txistu, alboka, panderoa, txalaparta, alde hortatik, gero instrumento klasikoek, pianue, akordoi ere bai, gitarra, klasiko, aunque repertoixo doan aldau da, gaur egunin instrumento klasiko bezala konsideratzei, baina gaur egunin beste erabateko musikak egin bai. Bai, gitarrakin elektriko badaukeu, baju ere bai, pianok, teklabok bai, eta gero aizezko instrumentuk, zeharkako xirula, klainetie, saxofoie, trompeta, tromboie, tuba, bombardinue, eta, hoxe danak, horretik aparte gero dauke baite dantza. Gure eskolan hasiera batetik egon da dantza, hasiera batin da indala urte asko, hasi ginenin, 1985 iriki izan, aurreko musika eskola, eta banoki genuen dantza, baina klasikoen urte batzutan. Eta gero ja aldaketa etorri izan. Lokzen aldaketakin eta hori aukera mate zion bakarriken bertako dantza jartzeko. Eta egixe da eskaerire aldatzen hasi izan, eta sartu genuen euskal dantza eta hor segitzen. Oso eskaera zabala dago, zein da hola arrakastatxuna, jendik eixen aukeratzen da? Arrakastatxuna bolarak izetei egixe da. Egon zan bolara bat, trikitixe zana, gixena eskatze zana, baina bati bat beti gitarra da gauz bat, beti jendie da ona zai, sartzeko, eta biorin ere eskaera desentie da, pianone bai, gero baita pianone 3 irakasle diferente dauzkegu, eta betire horreke beste erabatea zabaltzie usteio, baina eskaeri da baita. Baita guk perkusizio ezate du, baina ikaslik ikuste perkusizioan aldien instrumento bat esateana liderra eta da baterixe. Da pentsatze lehenengo unetik, hasiko izela baterixe jotzen eta eskaeri otea bai bastante. Baina nik izango nuke danatatik izena gitarri. Zenbat irakasle daude, eskolan? Danean ezazpita daude. Eta etengabeko formakuntzan daude? Egixe da Euskal Herriko musika eskolan elkartetiken da, urtero egotea aukera gebrealdetik eskaerak eteko formakuntza mailan, eta beste alderditxikene, bertatikene ertetzebe, nola ala iniziatiba batzuk ikastaro pixket berrikuntza aldetik eta jotzeko. Adibidez, 0-3ko gai hau eta oin bastante jende hasi da eskaeri egin hor preparatzeko. Igual, zango nuke 3. adine, lehen garai batin etzauen, gauzei, baina 3. adinen jende asko etortzea. Herritarrak eta gero 3. adine esate dugu, berrotan marretiken aurreako jende asko etortzea. Dantzare bai, musika tailerrak helduentzaten baite izen gela hortare bai, eta gero dauzkeu baite beste taldetxo bat etortzena San Jose Egoitzatiken. Eta egixe zan, oindala 3. urti izangoa, etortzi zela, jende bat da ona aukera dokena etortzeko, autobusin sartu eta astero egun batin ekartzetxu dana. Egixe da, beha isentzate dela erakargarrixe ona etorri eta beste batzukin nahaztu eta beste bizipoz bat bezala esaten behar behitzete dauke bela. Hemen ze eskaintza zute eskolako musika irakasgaian ez dana ematen? Osagarrisek die, o...? Azken finin gu geha ikastetxi, baina, musika biderote galdenak orduen. Dana dela, hemen dipasatzean jendie egixe da, ez da profesionala izango, baina bide bada. Eta esan,
hemendiken pasatzen jende hori, nola ala, euskerikin gertatzen bezala, alfabetizatzen bezala jutezea, ez? Hizkuntza berri bat ulertzen jutezea, eta hizkuntza berri horren laguntza dizu, bere egun batin, ez dakit, musika tresna konkreto bat nahi dezula ikasi, edo beste bat, baliabide batzu dauzketzu, eta, musika munduen bestera batean murgiltzea. Esan, ez da ona etorri eta bakarrik ikastea irakurtzen, baizik nik uste be, praktikotasun daukela horrek amendiken urte batzutea, beste erozer gauzen nahi baldin babe ikasi, o bai abesteko, edo instrumento bajotzeko, edo hor adin bat izatea 15-16 urte hola, danan, danak edote izanak adi bezala, talde txuk musika, pixket rock aldea emateuen, musika moderna, esatena, horra alde hortan nahi duena jun, egixe da, askontzate horrek asko laguntza dela. Jakinen gehienean da, gutxi gara bera gauze oinarrizko maila bat behitze bat inoko musikako hor lagundu ditugu. Kanta berrixek sortzeko, edo elkarren arteko moldaketa batzuk egiteko, eta gero gixe da, gure eskolatan baite bide bat markatzen jutegea, ze aurrean nahi baldin pixka bat musikakin jarraitzi, oinarrizko mailan aparte jarraitzeko, sarrea froga baten behar dezu, Donosti, Bilbo, noan nahi dezu jun. Hortun guk, baliabide esek ematizko. Hemen gaude informatika gelan, zaitxe zute, hau berrikuntza bada, ez da? Hemen helburu da, jake ikasnik amendi pasatzi zen musika hizkuntzako gelatan gauze batzuk eta idatzi berrak eta izatetu, gaur egunin egixe da, danak, jaixo, etxeia ordenadori epean genin, ebela. Orduen, dauzko pixke preparaute software batzukin editatzen ikisteko. Adibidez, hor eskuz etxetuen gauze horiek, ona ekarri, hemen idatzi, eta gero daukebe, klaro, aukera idatzi bertan eta entzuteko. Orduan, beak aitzen juteie pixket zegin deben, harmonizazio txiki bat einezkeo, entzun, aber nola sonatzeuen eta idea bat etxeko. Hemen daukegu, hemen musika bandak ensaiatzeu eta partekauteko leku da. Guk hemen musika eskolako gaztin orkesti eta taldik eta entzaixo danak hemen txikei, elkarrekin dauzkago partekaute. Guretzat primeran entortzezako, hemen taldeko entzaixok eta itxeko. Gero bandiek behan ordutek eta guri ezberdinen nola dan, hasi generalin 8-etatik aurrera izate behan entzaixok eta izatei, eta guk ordureko bukaute eukitza orduen egixe da guretzat primeran. Hemen bertati taldik eta ensaiatzeko leku dauko beste musika eskolan etxaban horako lekoik ez, egixe da. Zuek orduan kanteri egizute hemen eta gero onenako destakatze benak? Egixe da musika eskola bezala iruditzen kantera lan bat etxe dugula, azken finin oin bandi eta geure leku berdinen egotik ikusten gertutasun bat emateguela. Eta bertako ikaslike bandire bestera bat ikusten gertuo eta egixe da azkenengo urte hauetan gazte batzuketare aigea pasatzen banda, baina liatzi zenin adin batea 13-14 urte hola, behantzeate erakargarrixe da, banda sartzi. Beste batzuk aukeratze beste erabateko taldeta juti, eta, gure aldetiken baita badago jende bat, abez batza nahi duna jun, bertan epizkete formalizio bat hartzebe eta hortxe doke baitene balima berrixen beste talde batean sartu, o baite dantzaseke, nik uste eradana eta pizkena egela kantera bat sortzen.